2000 lagun inguru batu dira Barda Baionako karriketan egin den manifestazioan langileen nazioarteko egunaren karietara LAB, CFDT, CGT, FSU eta Solider sindikatuak deitu duten manifestazioan. Bertan, eskubide sozialen defentsa aldarrikatu dute egun dugun testu inguru bortitz honetan. Datozen egunei begira, greba mugimendu bat iragarri dute zerbitzu publikoetan. Arratsalde on ikusentzuleo, jarraian emango izkizuegu xehetasun guztiak, baina gaurko saioan balantz dokumentala ere ezagutuko dugu Julen Urtxikik egindako film laburrean, rezikla, birziklatut ekimenak txingudialdean egiten dituen lanak kontatzen ditu eta ostiralero bezala, gure hitzordu proposamenak ere bai, asteburuaz gozatzeko. Ez galdu. Urtero bezala langileen nazioarteko eguna baliatu dute sindikatuek haien aldarrikapenak entzunarazteko. LAB, CGT, CFDT, FSU eta Solider sindikatuek atzo antolatutako manifestazioak 2000 lagun baino gehiago elkartu ditu Baionako karriketan. Nazioarteko egun bat da, baina bereziki nazioarteko borroka egun bat. Eta beraz berriz ere gaur egun atera gira karrikara, intersindikalean gainera, bai Baionan eta bai Maulen, erraiteko alde batektik borrokak segitu behar duela, ikusita zenolako testu inguru oso larria dugun, hor gerla areagotzen ari da munduko 11 tokietan, baita ere eraso sozialak bizitzen ditugu langile gisa. Langileen eskubideak gehiagorat doaz, irabaziak ziren eskubide batzu behatzera doaz, eta guk behar ditu, ez dugu hori onartzen al. Eta arez gero behar dugu hobetu baldintza horiek. Sindikatuek errenta duinak zerbitzu publikoen defentsa eta emazte zein gizonen lansarietan berdintasuna aldarrikatu nahi izan dute. Gure lan baldintza eta gure bizia hobetzeko exigitzen ditugula lansari duinak eta lan baldintza duinak. Eta horretarako segur gira erabakitzeko guneak hurbildu behar direla. Eta badira gaur ezagutzen ditugun tresna batzu, nun poderea banatuagoa da eta gure ustez hau da bidea duinki bizitzeko gure herrian. Hain zuzen aberastasunen banaketa ere gogoan izan dute sindikatuek manifestazioan. CGT-ko Dominik Ponsek nabarmendu du zerbitzu publikoen finantziamendurako aberastasunen banaketa ezinbestekoa dela eta ez dela hori ahaztu behar. Il faut le marteler sans cesse, c'est le fondement du financement des services publics, déjà. Sistema aldatu nahi dugula eta sistema solidario bat martxan jartzeko oinarritzen dena aberastasunen banaketa justuan. Sindikatu ez gain mugimendu sozialak ere presente egon dira mobilizazioan, ara nola sutan kolektibo feminista. Ez duk aldarrikatzen dugu transfeminismoa klase borroka dela, azkenean prekarizatuenak gu baikara eta kapitalak nahi gaitu bere menpean, eta orduan nahi dugu hori salatu nahi dugu kapitalismoaren kontra hitz egin eta argi esan ez dela gure aliatuak kapitalistak baizik eta haien kontra egon behar garela. Langileen nazioarteko egunaz gain, egunerokotasunean borrokan segitzeko garrantzia nabarmendu dute sindikalistek. Oso garrantzitsua da, langile bezala eta klase ontakoa izan ta, afiliatzea sindikatuan, baita ere antolatzea lantoki guzietan, izan pribatuan, izan baita ere administrazioetan eta federazio publikoan. Hortik ere antolatuz aurre egiten dugu, bai gobernuari eta bai ere bai eskuz esku ari den patronalaren aintzinean. Hain zuzen helduden maiatzaren 13an zerbitzu publikoen greba eguna iragarri du intersindikalak. Iparraldeko Kontseilu Sozialista ere mobilizatu da ostegun honetan. Mobilizazioaren bidez gerraren eta faxismoaren aurka gazte langileek alternatiba sozialista eraikitzen jarraitu behar dutela nabarmendu dute. Balantz dokumentala sortu zen jasangarritasunaren inguruan mensaje positibo bat eta baikor bat ematearen intentzioarekin. Ni oso kontzientziatuta nago gaur egun dakagun arazo larri honekin eta kontzientzia honen harira ezagutu nituen rezikla birziklatuko zerakideak. Eta hasieratik nire gainean zegoen ardura hontatik eman izan nahi diet ahotsa.
bere proiektuari, eta bururatu zitzaidan balantz dokumentala sortzea, rezikla-birziklatuk sortu zu zabor bilketarik handienean. Jasangarritasunaren inguruan naturaltasunarekin hitz egiteko. Empecé por los cambios de, bueno, pues vamos a la playa. Azkenean dokumental batek emate digu herramienta asko historia bat kontatzeko. Eta nire kasuan nahi nion eman naturaltasun asko rezikla-birziklatuko kidek dakaten bizimodu filosofiari. Azkenean pertsona oso kontzientak dira, proiektu askotan parte hartu izan dutenak, beraien inguruan ere reperkusio bat dakatenak, eta pertsona arruntak direla erakutsi nahi genuen dokumentalean. Rezikla-birziklatu oso sinpleki sortu zen, 2019an sortu genuen, Robert Gorka eta nik, eta hiruok gauza berbera egiten ari ginen, hondakina jasotzen hondartzan, eta ikusita hiruok gauza berbera egiten ari ginela, forma eman nahi izan genion. Gure lehenengo hondakin garbiketa antolatzen, Hendaian, Badiako hondartza txikian, eta harrera ona izan zuela ikusita, azkenean erabaki genuen rezikla-birziklatu elkartea osatzea. Dokumentala 2023an estreinatu bazuten ere, orain rezikla-birziklatuko kideek eta Julen Urtsegik honen edadura bultzatu nahi dute, bere mezua zabaltzen jarraitzeko. Dokumentala irekia dago. Aretoetan jarri nahi baldin badute, gu prest gaude, eskoletan bultzada hori ere emateko prest gaude, beraz publiko guztietara iritsi nahi dugu. Hala ere, mezua zaratago proiektu eta ekimen berriak sustatzen jarraitzen dute. Adibidez, San Vicente eskolarekin, ume txikiekin, hondakin garbiketak antolatzen ditugu, eta gero beste bide bat eman nahi izan diogu, sentsibilizazio horri, eta Ruth eta Laidaren tailerrak sortu ditugu. Kosmetika naturaleko tailerrak. Bai, txikiengan ardura edo garrantzi hori bultzatu nahi dugu, baina beti esaten dugun bezala. Garrantzi edo ardura hori ez dugu txikiengan jarri behar, baizik eta gu helduak eredu izan bar gara. Gu guztion etxe den ama natura, gure etxe izaten jarraitu dezan. Ikusentzuleo kostirala iritsi zaigu eta beraz asteburuko planak proposatzeko tenorea eta lehen plana gaur bertan arratsaldeko 8:00 goiti Baionako Moderne trinketean Kukai dantza taldea eta ikusiko abesbatza elkarrekin izango ditugu. Errenterioretako dantza taldea da Kukai konpainia eta Baionako ikusiko 16 gizonezkoren abesbatzarekin izanen da. Lehen ikusgarria izanen da trinkete modernoa 2020an Lionel Mazarre rugbilari ohiak hartu zuen bertan eginen dena, izan ere trinketeak eskaintzen duen kirol lekuaz gain ikuskizun lekua ere izatea nahi du. 1000 lagunentzako tokia eskaintzen du eta sarrerak internetez erosi daitezke 20 eurotan eta 12 urtetik beherakoentzat urririk izanen da eta bertan jatekoa ere izanen da. Eta bestalde, beste plan bat, kasu hontan bihar arratsaldean Hendaiako gaztetxean Katu Bazka, Bierseit, Zetkin eta DJ Uzkuluz izanen dira, udaberriko zarata gaualdia beraz Hendaiako gaztetxean eta orain jarraian iganderako beste hainbat proposamen ere eginen dizkizuegu, ez da Jurra? Hori danik 2 kontzertu proposatuko dizkizuet, alde batetik igandan esan duzun bezala, Uarte Garaziko Elizan Aire Aizpek kontzertu berezi bate eskainiko dute. Gogoratu Aire Aizpek iazko urte bukaeran 5 kantuz osaturiko disko berri bat atera zuela, Eskerrak bizitza deituriko disko horretan besteak beste, Manes Erdozaintzi Etxarten ez uste izan testuaren kantua entzun daiteke. Eta bestalde, ja udagiroa hurbiltzen ari zaigula, herriko bestak ere hasi dira, eta igandean ere Azparneko Urkoiko bestak ospatuko dituzte hainbat kontzertuekin, hala nola, Gozategi, Disco Bolo, Elektrotxaranga eta DJ Mikelon The Few. Kontzertu hauek urririk izango dira eta kontzertuak arratsaldeko 6 hasiko dira. Plan bikaina beraz eta gaurkoan Gozategirekin amaituko dugu, berriki hemen Baionako Kupela Sagarnotegiaren urteurrenean eskaini zuten kontzertuarekin. Izan ongi!